Goizen jaikitzen naiz berriro, bihotza bizkorturik arnasik gabe, badakit zer etorriko den berriro, eta ezin dut gehiago jasan. Nahi ezinik, haien begiradak sentitzen ditut, barrezka isilean beti berdin. Eserita irakaslea hizketan, baina ez dut ezer entzuten. Atzean txistuak eta ez dut nahi haien ondoan egon. Txokorik txikienean eskutatzen naiz, haien gandik ahal bezain urrun. Norbaitekin hitz egitea ezinezkoa da, denak aldentzen dira nire ondotik. Beldur dira hurrengoak izatearen beldur, ulertzen ditut baina ez ditut barkatzen. Ez dut ulertzen zergatik, zer egin nuen gaizki, beldurra bihotzean dago, eta ez da inoiz joaten. Egun bakoitza infernua da, nire kontura egindako txantxak, uste gabeko kolpeak, nire ausardiaren falta, haien isiltasun konplizea. Ezin dut gehiago jasan. Gaua heltzen denean arnasa hartzen dut, baina biharko beldur naiz berriro. Loan babestu nahi dut, baina metzetan ere agertzen dira, beraiek dira, beti beraiek. Ez dut ulertzen zergatik, zer egin nuen gaizki, beldurra bihotzean dago, Eta ez da inoiz joaten.
Bideoa gustatu bazaizu, ez ahaztu like ematea, iruzkin bat ustea eta partekatzea. Eta jakina, harpidetu horrelako bideo gehiago igo ditzan.